Astelehenon guztioi, Nafarroan ustelkeria kasua dugu albiste, Nafarroko Parlamentuak koldo kasua ikertzeko batzorde bat ezartzea bozkatuko du. PSNek EH Bilduk Gero Abaik eta Kontigo Zurekin taldeak proposatutako koldo auzia ikertzeko batzordea ostegun honetan bozkatuko da Nafarroko Parlamentuko osoko bilkura. Pablo Ibarren defentsak lekuko berri batek benetako hiltzaileak nortzuk diren dakiela dio. Ekainaren 26an beteko dira 31 urteek gaueko klub bateko jabea eta 2 langile hil zituztela, 3 hilketa horien egiletzat Ibar jo zuten eta horregatik zigortu zuten. Hala ere, berak errugabea dela dio. Lan gatazketan Lezoko Interal enpresak enplegu erregulazioko espedientea ezarri eta 85 kaleratze iragarri ditu. Langileen batzordeak 2 greba egon deitu ditu. Ekainaren 26an eta uztailaren 2an izango dira lanuzteak. Langileen batzordekin segiz, ekainaren hasieran berretsi duelak Michel Lakuntza sindikatuko idazkari nagusi gisa eta horren ostean aktualitate solasaldian izan da azken garaietako hainbat lan gatazkari, industriaren egoerari, lan istripuei edo gutxieneko soldata propioari buruz hitz egiteko besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri aktualitate solasaldira. Pasaren ekainaren 2an eta 3an ospatu zuen ELA sindikatuak bere 16. kongresua, eta bertan besteak beste Michel Lakuntza idazkari nagusi gisa berretsi zuten. Beraz, gaurkoan Amekako platora gonbidatu dugu langileen eskubideei eta lan munduari buruzko hainbat gairi buruz hitz egiteko. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon oso, zorgatik. Esan bezala, ekain hasieran ospatu zenuten zeuen 16. kongresua, pozik bertatik irtetakoarekin? Bai, kongresu bat izaten da aukera bat sindikatua sendotzeko, dauden ildoak berritzeko eta batez ere sindikatua indar berritzeko eta aurrera begiratzeko, ez? Eta alde horretatik uste dute asmoa lortu dugula, sindikatua indar berrituta atera da, sendoago eta hori beti albiste ona da. Azken hilabeteetan, hainbat lan gatazken inguruan grebak eta mobilizazioak gauzatu dira Euskal Herrian. Adibidez, Gipuzkoako Zahar Egoitzetan deiturikoa, pasaren ekainaren 11, 12 eta 13an, nola baloratzen dituzue mobilizazio egun horiek eta ez dakit horien ostean aurrera pausorik izan ote duzuen negoziazio prozesuan? Ez da hone aurrera pausorik eta aurrekariak ikusita uste dut ere guk ere prestatu behar dugula, aurrekotan izan dien bezala gatazka luze batzuei aurre egiteko, ez? Eta gogoratu behar da ere, lehen aipatu izkizu, sektore feministetutan zer gertatzen den, eta sindikatuak prekarietatearen kontrako borroka hortan dagoen bitartean, halako sektoretan jarri behar dien indarrak estrategikoa dira guretzako, sindikatuarentzako, ez? Eta zer gertatzen da Gipuzkoako residentzietan, gainontzeko residentzietan gertatzen den bezala, ez? Badira, ez da bakarrik soldatak, oraindikan askoz gehiago hobetu daitezkela, batez ere ematen da kontratazioan beste sektoretan, sektore maskuliniziatutan ematen ez den egoera bat, ez? Horre langileen gehienak dakizuenez emakumea dira, eta emakume horiei ezartzen zaizkien kontratuak 40%an kontratu partzialak dira. Hau da, ez zaizkie eskaintzen 40 orduko asteko 40 orduko kontratuak, ez? Eta hori da aldarrikatzen ari dena. Behintzat izan dezaten eskubidea jardunaldi o lanaldi oso bat betetzeko, ez? Eta horren kontra ere borrokatzen ari gara. Hezkuntza publikoan ere, izan Araba, Bizkai eta Gipuzkoan, izan Nafarroan, azken hilabetean, azken urtean, mobilizazioak ere oso presente egon dira, eta ez irakaslenak soilik, garbitzaileena, jangela langileenak, eta bar. Zer dago eskubide horien aldarrikapen horien atzean, hezkuntza publikoak finantzazio falta dauka, zeintzuk izango lirateke egoeraren arrazoi nagusiak? Bai, batez ere ez duka esan duzuna, diote baliabide falta, eta hori lotuta dago aurrekontuekin. Eta zerbitzu publikoa indartsu batzuk nahi baldin baditugu, hori egiten da finanziazioaren bitartez, ez? Eta behin eta berriz, salatzen ari garena ez dela finanziazio nahikoa bideratzen ez hezkuntzara, ez osasun bidera, adibidez, osakidetzara, ez esaten dugun bezala. Eta kasu honetan zer gertatu da,
behintzat ELA sindikatuak aspaldian somatu zuen irakaslegoaren artean bat zeudela haserre ezberdinak. Haserre ezberdinak gauza ezberdinekin, hau da, batetik ratioen asuntuarekin, ez? Gero dago burokratizazioaz ari garenean zer kontatzen digute irakasleek, esatete, etxita daude, ikuste dutenean ze denbora dedikatu behar dioten paperak betetzeari, informeak egiteari, eta hori egiten duten bitartean ezin dute ikaslekin egon, ez? Eta horrek egonezin bat sortzen du, eta hori egon da ere bai grebaren aldarrien atzean, ez? Eta gero baude ere soldatekin gertatzen ari dena, eta batez ere baliabideen faltakin, baliabide asko behar dira reforzatzeko hainbat beharretan, ez? Eta ELA izan da, akordio hau sinatu ez duen sindikatu bakarra, eta guk ez dugu sinatu hasieratik esan genuelako zeintzuk ziren gure aldarriak eta zeintzuk ziren gure minimoak hor sinatzeko, ez? Bestelako gainontzeko sindikatuak ez zuten hori esan, ez? Eta orain ikusten ari gara, akordio hori sinatu eta hilabete eta erdi eskas pasa denean arazoak sortu direla, ez? Eta guk esan genuen prezipitatu zirela, sinatu zutena, ez zegoela eduki nahikorik eta krisian sartuko zela berehala akordio hori, eta hori da gertatzen ari dena, ez delako nahikoa sinatu dena. Zer falta zaio akordio horri, zeintzuk izan beharko lirateke gutxiengo horiek behintzat martxan ipintzeko? Bai, hasieratik esan genuen, ratioetan sinatu dena oso testimoniala da. Ez da gainera etapa guztietan betetzen, eta gukitzen genuen, hor ratioetan eman behar den jaitsiera nabarmena izan behar da. Bestalde, soldatekin sinatu denak ez du bermatzen soldataren galera berreskuratzea. Hau ere importantea da, ez? Eta gero baliabideak ez dira zehaztu, horregatik dago eztabaida bat sailburua eta besteko sindikatuekin esanez zenbat jendea kontratuko den. Hori ez da lotu, eta lotu ez denean, ez da beteko. Orduan, 3 elementu horiek funtsezkoak ziren guretzako. Eremu publikoarekin amaitzeko, langile publikoentzako hizkuntza eskakizunei buruz galdetu nahi nizuke, Nafarroako gobernuak hainbat postu berri atera ditu elebidunak, beti ere zonifikazioarekin harremana dutenak, eta gero Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan hainbat epai plazaratu dira, beste kasu batzuetan deialdi publikoetako hizkuntza eskakizuna gehiegizkoa ote den esaten dutenak. Sindikatu baten ordezkaria zaren inorretan, zer esan dezakezu epai edo erabaki horien inguruan? Benetan langileen eskubideak urratzen dituzte eskakizun horiek? Bueno, hori da guretzako eztabaida faltsu bat. Ez da gu oso kezkatuta gaude, zuk aipatu duzu Nafarroan ematen den egoerarekin, eta baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan ematen den egoerarekin gauza ezberdinegatik eta plano ezberdinetan daudelako kezka horiek, ez? Baina guk Nafarroko gobernuari behin eta berriz esan diogu euskararen politika aldatu beharra dagoela Nafarroan. Eta zonifikazio horrekin bukatu behar dela. Eta guk ulertzen dugu Nafarroa ezberdina dela eta soziologia ezberdina dela, eta hori egin daiteke eta egokitu daiteke bestelako tresna batzuk hartuz, baina zonifikazioarekin bukatu behar da. Eta oso kritikoa gara, alde horretatik ez direlako pausoak eman, eta gauza batzutan ere atzerago egin dela. Diot hemen zonalde ez euskaldun hortan, balio gehiago ematen zaiolako alemanari, frantzesari, ingelesari, euskarari baino, ez? Eta hori gurutzako ez da zankarik bururik, eta ezin dugu hori onartu inolaz ere, ez? Euskal Autonomia Erkidegora etorrita, guri oso egokia irutu zaigu EH Bilduk planteatu duen lege proposamena. Horrekin bat egiten dugulako, eta hori ere ELAK aurretik askatua zuelako. Hemen 2 hizkuntz ofizial baldin badaude, 2 hizkuntz horiek parekatu behar dira. Eta hori gaur egun ez da egiten. Eta guk eskatzen duguna da, lanbide horietarago edo zerbitzu publikotan aritzeko, eskakizun horiek parekatu behar diela. Euskarazkoak eta bai gaztelerazkoak, 2 hizkuntzak eskatu behar diela. Eta horretaz gain, planteatzen duguna ere bai, dauden langileentzako baliabide jarri behar dela, eta itinerariok edo ibilbideako besan da martxan jarri behar diela, aukera izan dezaten bere euskara maila hobetzeko. Bi gauza horiek planteatzen ari gara, eskakizunak eta ibilbidean eta euskara hobetzeko aukera, ez? Orduan, uste dut hori dela bidea, ez dakigu zenolako ibilbidea egingo duen lege proposamen horrek, baina esan bezala oso egoki iruditzen zaigu.
Orain industriari erreparatu nahi nioke, bereziki Nafarroan bizi duen egoerari dagokionez, azken garaietan lantegi ugari itxi edo ixtearen bidean egon dirako, Sunsundegi, BSH, Nano, Automotive ere, batzuk deslokalizazioa gauzatzeko erraztasuna argudiatzen dute arrazoietako bat bezala, lurralderekin eta langileekin ere konpromiso falta dagoela, industria modelo berri bat ere beharko litzatekeela. Bat egiten duzue zuekelatik diagnostiko horrekin edo diagnostiko horren arrazoi batzuekin behintzat? Bueno, gure azterketan, esango nuke Nafarroan ematen diren arazo batzuk ematen direla ere bai Euskal Autonomia Erkidegoan, arlo industrialari buruz hitz egiten dugunean, baina behar bada Nafarroan politika batzuk muturreraino eraman dira gauza batzutan. Hau da, Nafarroako arlo industriala den eredu industrialak hiru ezaugarri nagusi izan ditu. Bat izan da, enpresei zerga jaistea. Hori izan da Nafarroko gobernuaren ezaugarri bat, Euskal Autonomia Erkidegoan ere ematen dena. Bigarrena izan da, impulso edo babes bultzada publikorik ez egitea. Utzi da dena sektore pribatuan eta iniziatiba pribatuan, eta sektore publikoak ez du hartu gure ustez zegokion ardura hori, Eta hirugarrena da, hau bai Nafarroan ematen dela gehiago, Araban ere eman daiteke realitate hauen batean, baina da multinazionalen presentzia. Eta hau erraz saltzen da, enpresa multinazional bat datorrenean, baina errotze aldera edo hitz egiten dugunean beste elementu batzuei buruz hori arazo bat bihurtzen da, Eta biegistan dago, zaila den errotzea enpresa horiek eta erabakiak Munichen, Frankfurten edo Milanen hartzen diren enean, enpresa horiek erabaki dezakete egun batetik bestera, alde egitea eta listo, Eta hori da BSH-en gertatzen ari dena. Gainera egite dute inongo konplejo hori gabe, inongo inongo neurri hartu gabe eta esanez badoazela eta listo, inongo esplikaziorik eman gabe. Orduan, hiru gauza horiei buruz hitz egin behar da, zenolako eredu industrial bat dugun eta batez ere zenolako bultzada publikoa dugun. Eta izan dira adibideak, eta hemen Euskal Autonomia Erkidegoan Euskaltel bezalako adibideak izan dira, diru publikoarekin enpresak sustatu dira, eta arrakasta izan duten enpresak izan dira, Nafarroan bere garaian ere sektore eolikoan, EHN-erekin, eta zer gertatzen da, enpresa publiko horiek arrakasta dutenean saltzen direla sektore pribatura, eta azkenean putre funtse horiek azkenean enpresa horiekin egiten direla. Baina batez ere bultzada eta ikuspegi publikoa da falta dena. Bestalde, lan osasunari dagokionez, lanean sorturiko istripuez ere galdetu nahi nizuke, 2025 honetan jada 27 langile zendu dira Euskal Herrian, ekainaren hasieran ere 4 izan ziren aste berean. Zer ari da gertatzen egoera hau izateko, mantentzen den egoera bada, zakit ez diren babes sistemak errespetatzen, moldatu egin behar den jada dagoen araudia, zer? Gure ustez bi gauza nagusi gertatzen ari dira hemen, Bada, enpresek ez dutela betetzen segurtasun legea. Eta betetzen ez duten enean, istripu horiek gertatzen dira. Eta aztertzen direnean, ze istripu motak diren, gehienetan ikusten da saihestu zitezkela. Eta ikusten dena da ere prekarietatearekin, dazkaten kontratuarekin eta sektore zehatz batzukin lotuta daudela. Eta azkenengo 3 hilabetetan, 6 hilabetetan gertatzen direla istripu horiek. Eta orduan ikusten da, langileek ez dutela behar bezalako formakuntza, enpresek ez dutela behar bezala inbertitzen segurtasun horretan, eta horrek agerian uzten duena da, hori, diote ez dutela aintzat hartzen errealitate hau, eta zaiola ematen honi eman beharko lioketen garrantzia. Eta horregatik, egumengo estadistikak beste tokitan baino altuagoa dira Europarekiko alderatzen baldin badugu, gero egia da, gizarte industrial batean ere bai ematen direla istripu gehiago, baina Europarekiko konparatzen baldin badugu, jakindare Europan ere realitate industrial bat eman daitekela, hori da azalpena enpresen aldetik, eta gero dago ardura politikoa. Dago ardura politikoa gure ustez, gai honen gainean ez dela jarri beharko litzateken indarra, fokoa eta neurriak.
ez? Eta guk behin eta berriz esan dugu, bikoiztu behar da gaur egun dauden ikuskarien plantilla. Eta esan dugu, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan bikoiztu behar da, 60 daude, eta hemen planteatzen ari garena da, 120 igotzea. Eta zergatik, enpresek somatu behar dutelako, inspekzioa gainean dagoela, eta isunak daudela, eta legea ez betetzeak ondori batzu dauzkala. Eta hori egiten da, hain handi batean hori, enpresa horien gainean egoten eta presio hori areagotzen. Langileen lanbaldintzen hobekuntzari dagokionez ere, beste aldarrikapen bat oso bereziki presente, behintzat eztabaida publikoan bereziki presente dagoen azken hilabetetan, gutxieneko soldata propioarena, Euskal Sindikatuek bat egin duzute kasu honetan borroka honetan, zer konta diezagukezu horren inguruan, ezakitze puntutan dagoen prozesua edo eztabaida edo negoziazioa? Bueno, partido baten erdian gaudela, esango nuke. Eta ustut ilusionatuta gaude borroka honekin, batetik lortu dugulako beste borroketan lortzen ez dugun batasun bat, eta bestalde ere bai, uste dut lehen oso dezun, orain irekita dago herri ekimen legegile bat bultzatzen ari gara, parlamentura iritsiko da, hemendik hilabete batzutara, eta hitz egin beharko da, horretaz Eusko Legebiltzarrean. Eta planteatzen ari garena oso aldarri, gure ustez, erraz ulertzen den aldarri bada. Eta zeinek hemen ulertu dezake herri honetan 1.280 euroekin ezin dela bizi. Eta hori da Espainiatik inposatzen zaigun soldata minimo bat, gutxiengo soldata hori. Eta hemen eskatzen ari garena da gutxiengo soldata hemen erabakitzea. Eta hori da Eusko Legebiltzarreari eskatu dioguna. Eta Eusko Legebiltzarreak honekin ados baldin dago, egin behar duena, eta legeak hala bideratzen du, Madrili eskatu beharko dio, Kongresuari, almen eta eskumen hori, ez? Eta bestaldere bai, patronalari esan diogu, gu prest gaude esertzeko, nahi duzuenean, beraik dira, eseri nahi ez dutena gurekin, eta esan diogu, eta proposamen bat egin genuen, gutxiengo soldata baten bueltan hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, eta baina eta berriz, mai gainean jartzen dugu eskaera edo aldarri hori, eta hemen patronala izan da, oso agerikoa izan da, benetako negoziazioa mai gainean jartzen denean, benetako aukera dagoenean langileon lan baldintzak hobetzeko, patronalak ihes egiten dula. Eta patronalak Confebask eta Bask baldin badauka ere bere hitze horien, letra horien artean, oso espainola da. Oso espainola da, zergatik dira oso espainolak nahi dutelako Espainiako legea, besteak beste prekarietatea edatzeko eta badakitelako Espainiako lege horrek aukera ematen diela, besteak beste hori, prekarietatea eta soldata gutxi horiek ezartzeko, ez? Eta horiek dira gure aldarriak, eta esan izun partidoa dagoela, aukera izan genuelako ere bai Espainiako bizepresentarekin Yolanda Díazekin egoteko, gurera etorri zen, gurekin eta labekin egon zen, eta eskaera zuzena egin genion. Diote, hemen eskatzen ari garena hori da, aldatu behar duzu legea, jartza zuen nahi baduzu estatuan minimo bat, baina emai duzu aukera, bestelako erkidegoei, hobetzeko gure lurraldetan soldata minimo hori. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Mitxel Lakuntza, mila esker amaikara etortzeagatik. Ez horregatik. Gaur hasi behar zen ongietorrien auziteko epaiketa, bestalde akordio batera iritsi dira eta ondorioz ongietorrien auziteko akusatuak ez dituzte espetxean sartuko. Preso hoien ongietorriak antolatzeagatik auzipetuta zeuden 6 lagunak, Oiana Garmendia, Aimar Altuna, Oiana San Vicente, Carlos Saez de Egilas, Jose Antonio López eta Felipe San Epifanio, akordioa sinatu dute fiskaltzarekin eta akusazio partikularrekin eta horri esker espetxera joatea saihestuko dute. Hasiera batean, fiskaltzak 5 urte eta 7 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen zuen haientzat. Auzipetuek ontzat jo dute tratua Euskal Herriko konponbide prozesua blindatzeko balio duelakoan. Akordioaren arabera, auzipetuek 2 urteko zigorra onartu dute. Zehazki 6 hilabeteko zigorra eta isuna adostu dute, biktimen humilazio eta terrorismoaren gorazarre delituagatik eta urte eta erdiko espetxe zigorra eta inhabilitazioa talde kriminal bateko kide izateagatik. Horrez gain 1.800 euroko kalte ordaina ordaindu beharko dute eta hainbat baldintza bete espetxe zigorra bertan behera uzteko. Ezingo dute biktimen duintasunaren aurkako ekintzetan parte hartu,
kalera egitasmoarekin lotutako komunikazio kanalak itxi beharko dituzte, ongi etorrien antolaketan erabilitako materiala konfiskatuko da eta 3 urtez inhabilitatuta egongo dira irakaskuntzarekin lotutako jardueretan. Auzitegi Nazionala arduratuko da hurrengo 3 urteetan halakorik egiten ez dutela baieztatzeaz. Sortuk eta EH Bilduk adierazi dute akordioa bake prozesua eta elkarbizitza blindatzeko urrats garrantzitsua dela eta nabarmendu dute euskal gizartaren gehiengoak espetxe politika bidegabe horiek gainditzeko borondatea duela. EH Bilduk zuzenketak aurkeztuko ditu osasun itunaren proposamenari osakidetza publiko eta indartsu baten alde. EH Bilduk zuzenketak aurkeztuko dizkio Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako osasun itunaren proposamenari. Koalizioaren helburua da osakidetza indartzea, privatizazio prozesua geldiaraztea eta herritar guztientzako osasun arreta publikoa unibertsala eta kalitatezkoa bermatzea. EH Bilduren arabera une erabakigarria da osasun publikoaren etorkizunerako, eta uste dute Jaurlaritzak baita EAJak eta PSek konpromiso irmoa hartu behar dutela osakidetza publikoarekin. Hori horrela, zerbitzua hobetzeko ezinbesteko egiturazko neurriak hartzeko eskatu du, besteak beste itxaron zerrendak murriztea, osakidetzari behar dituen baliabideak ematea, eta bertako profesionalentzako lan baldintza duinak bermatzea. Era berean, esien arteko desberdintasuna gutxitzeko eta osasun zerbitzuen kudeaketa publikoa lehenesteko neurriak planteatu dituzte. EH Bilduren ekimen hau testuinguru adierazgarri batean kokatzen da. Ekainaren 30ean Donostiako onkologikoa osakidetzan integratuko da. Hala ere, integrazio horrek ez du aho bateko onarpena izan. Langileek eta pazientek kritikatu dute prozesua gardentasun faltarekin gauzatu dela eta zentroak bere izaera espezializatua galdu duela. Horren aurrean, osasun sailak defendatu du integrazioak aukera berriak ekarriko dituela. Bereziki, Donostian eraiki asmo duten protoiterapia zentro berriaren bidez nazioarteko erreferente bihurtzea du helburu. Osasun sailaren arabera, bi azpiegitura horiek jauzi garrantzitsu bat ekarriko dute onkologiko zerbitzuen garapenean. Jaurlaritzako osasun sailburuak otsailean azaldu zuenez, herri proiektu bat da eta zerbitzua emango dio Gipuzkoari, Bizkaiari, Arabari, Nafarroari eta baita Ipar Euskal Herriari ere. 2027an jarri nahi dute abian eta zentroaren egoitza onkologikoaren aurrealdean eraikitzen hasi dira dagoeneko. Minbizia duten pazienteentzat abantaila handiak ekarriko dituela azaldu dute. Izan ere, azeleragailu berriak fotoiak erabiltzen ditu X-izpiak edo elektroiak erabili beharrean. Horri esker, azaldu dutenez, erradiazio lokalizatuagoa egingo da, eta ondorio kaltegarriak eta bigarren tumorea garatzeko arriskoa murritzagoa izango dela azaldu dute. Bi azpiegitura horiek jasota daude Eusko Jaurlaritza, iazko irailetik prestatzen ari den 2030erako plan onkologiko integralean. Prozesu horretan, hainbat arlotako 160 profesional inguru parte hartzen ari dira. Zaldibarren, urriaren 31tik azaroaren 2 bitarte antolatu dute batera jotzea Euskal Herriko gazte feministek, kaleratu dute jada abestia, Zu hau dena. Euskal Herriko gazte feministek udazkenean Zaldibarren egingo duten batera jotzaren kanta aurkeztu dute iragan larun batean. Aiza Intxausti, Aner Peritz, Ioldi Beristain eta Olatz Salvador izan dira abestiaren sortzaileak. Ioldi Beristainen ahotsarekin, Olatz Salvadorrek sortutako musikarekin eta Aner Peritzen eta Aiza Intxaustiren letrarekin egin dute Zu hau dena abestia. Feminismoaren lubakia defenditzearen beharra izango dute oinarri batera jotzean eta mezu hori kantu bihurtu dute. Uma Ulazia gazte feministen bozeramailearen iritziz oso erraza da kantaren mezuarekin identifikatzea feminismoaren bizipen eta borroka partekatu bat jasotzen delako abestian. Urriaren 31tik azaroaren 2 arte antolatu dute batera jotzea Zaldibarren. Gazte feministen bozeramailearen arabera testuinguru erreakzionario batean ekingo da batera jotzea, baita feminismoaren despolitizazio saiakerak dauden momentuan ere. Hori dela eta batera jotzea bere burua gazte eta feministatzat duen ororentzat elkargune izango dela adierazi du Ulaziak, gazte feministen sarearen barrukoa izan zeinez. Abadia saria jaso du gure zirkuak komunitate oso bati elkarrekin euskaraz bizi eta sentitzeko plaza berritzailea eskaintzeagatik.
Abadia saria jaso du gure zirkuak komunitate oso bati elkarrekin euskaraz bizi eta sentitzeko plaza berritzailea eskaintzagatik. Eskriba daiteke, hitz egin daiteke, zirkoa egin daiteke euskeraz. Eta guk lortu dugu eta jarraituko dugu hontan. Euskalgintzako eta euskal kulturgintzako ordezkaritza zabala elkartu da Eibarren Arrateko gainean sari emate ekitaldian. Gure zirkuko kideek euskararen biziberritzan eman beharreko jauzian erreferentzia direla aitortu du Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusiak. Beharrezko dugu euskararen biziberritzean jauzia ematea. Eta jauzi horretan, kultur sorkuntzari eta aisialdiari arreta berezia eskaini behar diogu. Aldundiak dio euskaratik elikatzen asmatu behar dugula belaunaldi berrien sormena eta jakemina. Egin behar horretan gure zirkuaren familia osatzen duten kide guztiak zoriondu ditu egindako lan guztiagatik eta zirku euskaraz egiteagatik. Naturaltasunez, maitasunez, berezko duzuenari bidea emanez, euskarari zirkuaren hizkuntza unibertsala eman diozue eta zirkuari berriz euskara. Gure zirkuko kideek diputatu nagusiaren eskutik jaso dute Abadia sariaren oroigarria, Inigo Aristegi Teioren 7 petaloak eskultura. Iker Galartzak sariagatik eskerrak eman eta astero gure zirkuko karpa betetzen duten ikusleak izan ditu gogoan, baita etengabe laguntza ematen dieten kolaboratzaileak ere. Baina da lortu dugu. Gure zirkoa herriaren izatea. Gu jaso duten 7 petaloik Eiderrek eman dizkigu, baina da, herriak hartu gaitulako da, eta bere egin gaituelako da. Ekitaldian gozategian haien musikaz eta Juantxo Zeberioren pianoaz gozatzeko aukera izan dute, eta amaieran Helene Arandiaren ahotsari jarraituz guztiek batera beti zure ondoan kantatzen amaitu dute ekitaldia zirkuko emanaldietan egin ohi duten moduan. Ekonomia arloan, Bizkaiko Foru Aldundiak 10 milioi euroko konpromisoa hartu du STEM talentua garatu, erakarri eta fidelizatzeko. Bizkaia with the Talent Foru estrategiaren aurkezpenean Elisabete Etxanobe Bizkaiko Aldun Nagusiak iragarri du Bizkaiak bere zerga gaitasuna erabiliko duela talentua erakartzeko eta fidelizatzeko posizioa indartzeko. Zerga berrikuspenaren ispiritu bardina baliatuta, fiskalitate erabiliko dugu gizarte gisa daukaguzan erronka handiei buruzko politikak osatzeko, eta talentua horietako bata. Hainbat sektoretako enpresa eta profesionalekin batera lanean ari garaia da, proposamenak eta beharrak batzen biltzen, Bizkaiak talentua daukien profesionalak atxikitzeko eta erakartzeko dauan posizioa indartuko daben neurri fiskal berriak definitzeko asmoz. Etxanobek ezagutarazitakoaren arabera, foru gobernua hainbat sektoretako enpresa eta profesionalekin neurri fiskal berriak zehazteko balio duten proposamen eta beharrak jasotzen dabil foru gobernua. Era berean, Etxanobek aurreratu du urte amaitu baino lehen proposamen hori batzar nagusietan aurkeztea espero duela. Aurton bertan, Bizkaiko batzar nagusietan foru arau proiektu bat aurkeztea espero dugu, hori da gure asmoa. Erakarri ez ezik, profesional horiek gure artean geratzea nahi dugu hemen Bizkaian. Horregatik, neurri horiek guztiak beste jarduketa batzuekin osatu behar dira. Bizkaia talentuarentzat, arlo profesionalen zein pertsonaldean lurralde erakargarriagoa izan dadin. Lan ikuspegitik lan baldintza onak eta garapen profesionalerako aukerak eskainiz, proiektu berritzaile eta bereizgarrietan oinarrituta. Gaur egun estrategia horretan lurraldeak dituen talentu erronkei heltzen dieten 20 lankidetza proiektu sustatzen dituzten 42 erakunde sustatzaile daudela nabarmendu du Etxanobek. Estrategian parte hartzen duten kide berriak batzea espero dute eta jakinarazi du Bizkaiko Foru Aldundiak 10 milioi euroko konpromisoa hartu duela aipatutako proiektuetarako. Iritsi gara amaierara, zu hau dena batera jotzeko kanta dator orain, ongi izan.
faltsua